hasiera batean nebatzen beti gintuala surfa hasi ginean oraindik tranquilo bat jende asko getura praktikatzen eta klasean da pixkat bitxo raroa ginean, ezta? Beti jendea beti segungo, nola gureta, oain otzakin da, beti beste ikasleen gurasoak da beti. Zuen gurasoak uste aldizu gureta sartzen. Oain mateu denborakin surfa pixka jende gehiago praktikatzeula da, oain normaltzat bezala da hartuta, ezta? Hasi ginen surfeatzen, da beti geneukan Ibontxo, da hasi da jende boku baino sarro, da pixka referentzi bezala. Negu hotzak da hori dana, beti etxetik aldatuta jun, gero ezin irik etxeko atia da beti albokoa eskatu berate irikitzeko eskuak ezin genitulako ekartu. Leheno igual etxajute zinean trajeakin jantzita da, jendia behitzen, no dijo hau traje batekin kaletik handa etxajuten da. Hasieran etzian gauzak horren errexak. Ni zu baino pixka beranda hasi nintzen surfeatzen goratzen naiz, eta goratzen naiz nola jarri nintzen aurrenengo alizutikan, da emozionautan egon, da gero goratzen ja komunioan erregalau ziela tabla bat. Nire bai komunioan? Nire komunioan. Komunioeteko eskusa hori nekan. Komunioan ezkio nahi tala oparitu, bestela ez detingo ni pa Dios. Aurten bai biligea Kitesurf ONG-ekin, ume ezberdinekin, arazoa dazkaren bai fisikoak o psikologikoakin dazken umeakin, pixkati biligea surfa irakusten bai ere bai. Notatu zen hor, ume txikiakin dago ginean horri itxeiten da gusta ibilizian. Gure esperientzia pixkat besteei pasatzeare bai oso polita batean, ahalko pare bat eman, bai mejoratzeko, eta nimentzat asko betetzeziak. Nola euskara guretzako gure hezkuntza dan, beti amak guri mimoak eman dizkigun bezala beti euskaran eman dizkigu, eta orduan alde horretatik gure bai behaiekin euskaraz komunikatzeare bai oso polita, gehien bat gertutasun puntu hori emateiola, ezta? Guk egapilo gehien bat mundiala egiten, zumain zetia egiten da. Euskaldunak hor behitzat, euskara hitz egiten bilak hor gehan, askotan igual xapege eta jatze geha, da beti dakazu gogoa norbaitekin hitz egiteko euskaraz, da beti zu hortza, eta gila ondo etortzea hori. Gu bion artean hitz egitean beti euskaraz ateatze zaigu dana, batzutan jende errespetua galtze jore bai. Que nos entendemos, tal. Ja beti godenean igual jende gehiokin da askotan. Nahi gabe ite deu. Behitzei gu gara como, ai, ostra, barkatu den plan, eske. Jendeai asko harritzen zaio, gehien bat ikusita euskara ez dakiula zehatz mehatz nondik handatorren, da hori dana beti emateu bidea jende galdetzeko. Hau nola esatea, bestia nola esatea. Nola esatea beautiful girl, no seke, eta dana, neska polita, da. Euskara disfrutatze deu, da gura hor lehenengo hezkuntza da, eta gehien bat ateitea horrela txikitatik handa. Daneako da, bai disfrutatzeko, bai arazoa kontatzeko, azkenean daneako erabiltze euskara bion artean eta... Naturalki teituzunean gauza beti goetatzea. Munduko beste puntan arren euskara guretzako etxia da, etxian eukitzit dugun momentu honak oroitzi izkigu, urrution arren, da hori da guretzako politena. Posictivity. Posik zer? Posictivity.